presioa. Gero, txapelketakoak irteera behatzetatetan izango dute, eta ipatu den bezala, martxa popularra baino, minutu bat aurregatik eterako dira. Plazatik atera, Atzibarretik pasa, eta Iturritzeko rotonda bin pasata, Xaborrekako bideetan, rotonda hartzen dutela, irteera emango da. Areaino, irteera neutralizada, lanzada izango da. Ez dira geratu araziko berriz, hemen beterako dira joan kotxen atzetikan, eta japen Iturriozen irteera emango da. Ibilbideak 72 kilometro ditu, zehazki, eta puntu interesgarriak izango dira da artean Sorrondo. Sorrondoko gunea izango da puntu neuralgiko deitzen dana, bertan txapelketak hiru aldiz pasako dalako, txapelketa handikan. Ben Sorrondotik hango ibilitako bidean, Añarbera sartu batera bat egingo dute, ondoren berriz boltan Sorrondoterako dira, Sorrondotikan Oiarrekura joango dira, bi aldiz. Aurtengo, lehenbiziko edizioan bezala, aurten berriz ere bi aldiz sartu dugu, puntu altuena, 800 metroak pasata, bi aldizetik Arritxulo, handik boltan Xaldinetikan, Benberri Beserritik, berriz ere Sorrondon, hirugarren aldiz pasu izango lukete, eta handikan karrikara jetxi, eta Atzibarretik, Oiartzungo plazara, bertan meta. Ibilbidea gogorra, 2000 metro desnivel positibo, oinarteko gogorrena, Luizina eta gogorrena, jende ibilbidea buelta ematen, eta 4 ordutik jaistea kostako da. 4 ordutik jaistea lehendabizikoak kosta ingo zaila. Baina, beti karreran beste puntxu bat eramaten dute, esaten den bezala, eta 3 ordu terditan arrimatiko dira da, seguru. Baina, luze izango da. Txapelketakoak velozidade media minimoak izartzen da. Orain arte, martxan 10 km ordukoa zen, eta openean, txapelketan dodenei 12 km orduko minimoa izaren zaila. Bidearen media 12 km ordukoa. Kontrol guneak egingo dira, gune ezberdinetan, eta horiek pasa behar dituzte, denbora jakinaren barruan. Martxekoei berdin respetatuko zaie, 10 km orduko media hori, baina kompetizikoak 12ko minimoa bete behar dute. Juezak izango dira bertan, kontrolatzen, juezaz gain kirolprobakek jarriko duen txip horrekin Arritxulo da gehien bat urrutian geratzen da puntua, Metatikan eta Sorrondotikan. Bertan, halako manta muguko eta da txipa pasua, horrekin pasua kontrolatzen, eta gero Sorrondo, eta berriz ere metan. Metan, aurten, momentuan izango dugu pantaila bidez denbora ikusteko aukera. Halako telebista jarriko da, eta bertan, salkapenak eta denbora ikusteko aukera izango da. Jarraian, ordu bitan, sari banaketa hasiko da. Sari banaketa hontan, Euskal Herriko Openeko azkeneko proba da. Orduan, Oiartzunen bertan, erabiliko da Openeko irabazlea, eta Euskal Herriko txapelduna ere bertan erabiliko da. Kategoria ezberdinak egongo dira, elite, sub-23, master 30 urtetik gorakoak, veteranoak, 40tik gorakoak, eta feminez edo emakumezkoak. 5 kategoria izango ditugu bertan, eta denak Oiartzunen erabiliko dira, azkeneko Openeko irabazleak eta Euskal Herriko txapeldunak. Oraingoz izen eman da eta holako favoritua izango baduke Patxizia berriz ere izango dugula Oiartzunen, lehenbiziko edizioan eduki genuen eta gogo bizi zeldula berriz ere handea. Aurten muski izan nintzen Euskal Herriko txapelketa cross country edo ibilbide motzian, eta han bigarren nintzen, eta begien duke telefonaz, eta esan digu gogo bizi zelduela
berriz ere maillot hori jazteko. Hemen aipatu Euskadiko Txirrindulari Federazioak lurraldetasuna beti izan dudula kontutan, eta bertako estatutuek esaten dute Euskadiko txapeldun izango dela, bai, Euskal Komunitate Autonomako biztanlea edo bertan jaioa, Naparra edo Iparraldeko edo nor. Honekin batera, estatutuarekin batera, Euskal Herriko kirolarekin batera, lortu dugu Euskal Herriko txapelketa hau Euskal Herria hitzarekin jartzea. Orain arte beti Euskal Herriko txapelketa ditu dana, Arri eta lehendakariarekin da heldu gea, eta Luis Ibizarri, Paibilen lehendakaria, eta adostasun bat iritsi gara. Euskal Herriko txapelketa ditu zaio. Orduan, irizia taldeak gertatik lan handi du, lan errexi izan dela, gehia esan. Egun proposatu eta momentu onartu izalako. Beraz, hoxe izango dugu. Txapelketei buruz, hoxe dakat sariak lehendabizikoari €150 izaten dira. Araudileak erreglamentuak gara izaten delako, bigarrena 80, hirugarrena 50, laugarrena 50, eta bosgarrenetik aurrea 10 arte €10 dietak jasotzen dituzte. Hori elite mailan, elite sub-23ek jasotzen dute diru kantitate hori, behin masterrak veteranoak ez dute horrelako diru sariek, opariak eta sariek soilik. Euskal Herria kirolak esan jarriko diola aurten Euskal Herriko txapeldunari maillota eta txapela, eta espresuki diseinatua izango dela txapelketa honetako Euskal Herriko koloriekin, eta bakoitzari bere kategoria aipatuko dira izanekin edo hitzekin. Honekin, txapelketa burututzat emango zen, eta gero, aipatuko dut, ikerrik igual aipatuzuna, opariak ondoren zozketa berezia egingo dela, sari banekin ondoren, eta sari banekin hauetan, orbeak eta ziklosinekin azpian, bi bizikleta jarri dituztela, bi bizikleta zozketatu ditugu, zikleta handilean nagusia errifakin batea, eta guztion artean zozketatu ingo bizikleta aurpea batena, eta aurrek edo txikiek, bilbide txikien parte hartuko duten guztien artean beste bizikleta bat, 24 pulgadatako bizikleta txiki bat zozketatuko da. Bertan infantilak eta txikienek aukera izango dute zozketara sartzeko. Infantilen txapelketa, esplikatuko infantilen txapelketa Gipuzkoan hementxe batiz egingo da, proba bat izango da. Euskal Federazioetikan saiatu dira, aurten proba hau egiten. Bertan urko munduarte, Unaia Xarmendi eta hiruak ikusi duen gabezi bat zegoela, Gipuzkoan. Infantilen txapelketekan edo lasterketekan mendi bizikletan egiten itzalako, errepidean bai egiten dira, baina mendi bizikletan egiten ez da olako ezera egiten. Eta, hortaz, Arabako araudila hartu eta bertan aplikatzea erabaki dugu. Diputazioari baimen eskatu da, Gipuzkoako Txirrindulari Federazioarekin hartu hemen ibilikea, Zegaman eta Pasaian Gipuzkoako Federazioa saiatu zen infantilen txapelketa karrera egiten, baina batzun fruituik eman, uste baina papere hori da infantilen karrera bat egiteak, eta diputazioa baimena eskatu dugu eta denboraz baimenak eta horriak ondorot eta baimen hori jaso dugu. Hortaz infantilen lasterketa izango dugu. Infantilen lasterketa horrek 8 kilometro izango ditu, gutxi gehiago bereztimo plazatik atea, pistinetara jetxi, bigarrena jetxi, zelaietik barren egitela, iazko ibilbidean berrikuntza izango da, bigarrena kilometro gutxi izango dela, eta berarditik hango dela, beti erreka ondotikan. Eta infantilek zurkoko aldapa hilabeko dute, behin,
zurkoko alda bilatzen denean berriz ere piztinera joateko. Piztinetatik berriz bide horrela, eta handikan ergoien aldera jongo dira, Gaztainean hileko dira, Gaztainetik herri ondotikan, eta beko Eskularrek aldean, Behartzeko plazara. Eta bukatzean, infantilioa bukatzean, jarraren txikienei aukera emango zaie. Txikienek ibilbide berdina, baina zurkoko aldapa gabe izango dute ibilbidea. Baina beti erreka ondoko bidetikak. Ibilbidea denborakin markatuko dugu, asteazkenean bi ibilbideak markatzen hasiko gara, bai txapelketakoa eta bai umiena. Eta ja markatuko dago da, txikienek ere bere entrenamendu saioak egiteko. Gehien bat, openetan denboraz markatzen delako ibilbideak eta jendeak bere entrenamendu eta zirkuitu izotzeko aukera izan dezan. Eta beste zozketan lehen hasi nintzela, zozketa aipatzen, bi bizikleta hauez gain, Rafting Shocks enpresak eta Magnitukin batea Magnitu R7 horkile bat zozketatuko da, parte hartzaile guztien artean. Lehenbizikoai Oiartzungo Aiparria beteten maratoia irabazten duenari Akasa Kafek emandako kafetera espresso bateko bat eman zaio. Eta bigarrena eta hirugarrena neska eta mutilen artean, halako sari bezala, Fortalezan, Mateon eta Tolaren otorduak emango zaizkile. Eta zaparte, termetan baseak, zironek emandako kulote eta maiotak, eta gero lehenbiziko Oiartzungan lehiaketara izaten da, eta bere saria izango dute, eta gainera biriziak emandako maiot bat lehenbiziko mutilari, eta biriziak emandako beste kulote bat lehenbiziko neskari, Oiartzungarrei. Aurten badakigu Oiartzungarrak sari entrenatzen dira, eta sariren bila asko ikuazten irabazten daia. Favorituak, hitzantzako favorituak Iker Arruabarrena, Iñaki Landabea, Patxi Suarez, Iñigo Iparragirre, eta lauen artean uste dugu lehenbiziko Oiartzungan lehia. Txapelketan txapelketa irabazteko lehen Patxiki aipatu dut, eta ondik konfirmatzeko aurtengo txapelduna motzian ibilidan Aketza Peña, eta iaz Euskotelen ibilizan Aitor Hernandez favoritoa nagusi daude. Iñaki Lagarretak konpromisoak ditu, horbeakin, eta Roek Azurrea jumer Frantzian jortzen den beste karrera internazional bat da, eta urtero bezala Oiartzungo egin bateak entziditzen dut, eta jortzen dira Iñakik ondoa geniatuko da, baina ezin gure etorri Oiartzunak horritzea. Eta, nimizotan nekin, nahiko esan dugula.